Oraingoan derivatuen aplikazioekin jarraituz, funtzioaren adierazpen grafiko horretan definizio eremua nola kalkulatzen den adierazi dugu aurreko bideoan eta orain egingo duguna da adibide baten bitartez hori azaldu. Bueno, definizio eremua puntu guztiak, adierazpen grafikoan ikasiko ditugun puntu guztien adibide bat egiteko funtzio berdina erabiliko dugu hemen daukaguna x berbi zati x berbiken lau. Izate eremua azaldu dugunez, funtzio honen izate eremua nola kalkulatu daiteken adieraziko dugu orain. Bueno, adibide hontako funtzioa razionala da. Ikusi ditugun modu guztietan, polinomikoa, razionalak, esponentzialak, logaritmikoak, errodunak, trigonometrikoak, kasu hontan funtzio razional bat daukagu. Hau da, funtzio polinomiko bat zati beste funtzio polinomiko bat. X berbi zati x berbiken lau. Hori horrela izanik, lehenik zenbakitzaile eta izendatzaileko funtzioen izate eremuei begiratuko diegu. Kontutan hartu beharko dugu, bai izendatzailean eta bai zatitzailean ze funtzio mota dugun. Bueno, izendatzailean x berbi funtzio daukagu, funtzio polinomikoa da, beraz bere eremua zuzen erreal osoa da. Eta beran, edo zatitzailean x berbiken lau funtzio polinomikoa daukagu, beraz bere definizio eremua ere zuzen erreal osoa da. Bueno, azkenik, izendatzailea 0 egiten denean funtzioa ez da existitzen. Beraz, azter dezagun, zer gertatzen den, izendatzaile hori 0 egiten denean. Bueno, x berbiken lau berdin 0 egiten baldin badugu, hori eskatuta, x berbi berdin lau izango genuke, eta x plus edo minus bi. Ondorioz, fx ez da existituko, x berdin bi puntuan, ez da ere x berdin minus bi puntuan. Hori dela eta, ondorioz, gure funtzio osoaren definizio eremua izango dugu erro ebatkatu zuzen erreal osoa, ken minus bi puntua, ken bi puntua. Gogoratu, hau ere adierazi daitekeela honako moduan. Minus infinitotik minus bira, eta minus bitik bira, eta bitik infinitora. Hori adierazteko beste modua izango litzateke.